Gora Santi! Gora Josu! Los asesinatos de Santi y Josu no fueron aleatorios. Aunque lo que nos quieran vender es otra cosa, sus muertes no fueron obra de incontrolados, no fueron tiroteados por simples fanáticos de ultraderecha. Fueron asesinados por grupos parapoliciales promovidos por el mismo Estado. Los mató la guerra sucia. por ser quienes eran y por hacer lo que hacían. Amarkadetan, estatuak gerra zikina era sistematikoan erabili izan du esker independentismoaren kontra. Finantzatutako talde para polizialak, torturaren erabilera orokortua, oinarririk gabeko sumario espetxeratze eta ilegalizazioak. Aurten berrogei urte bete dira, lasa eta zabala baitu, torturatu eta erail zituztenetik. Eta datorren urtean beste berrogei beteko dira talde kriminal berdinak Santi Broward bere konsultan hil zuenetik. Nahikoa da, bada garaia, behingoz, estatuak egindakoa aitortu eta egindakoaren gainean erantzunkizunak arditzan, bada garaia. Solo pedimos, o mejor, exigimos, que reconozkan lo que todo el mundo sabe. Los asesinatos de Santi y Yosu fueron promovidos por un Estado que se basa en el proyecto del régimen del 78. Este sistema, construido sobre las mismísimas raíces del franquismo, fue el que permitió la guerra sin cuartel contra la izquierda independentista. Pero la vida da muchas vueltas, muchas más de las que algunos quisieran. Y hoy, 45 años después, es el régimen del 78 el que está en plena crisis. Y la izquierda independentista está más fuerte que nunca. Euskal Herriko lehen indar politikoa izateko leia betean gaude. Ziklo mobilizatzai oso baten mobilizazio horien lehen lerroan gabiltza. Eta frankismoarekin apurtu ez zuen estatu horren politikak ere determinatzen ari gara. Dena Euskal Herriaren eta Euskal Herritarron mesedetan. Eta horregatik eta ez beste ezergatik daude azerre sektore zehatz batzuk. Baina jakin desatela, ezin izan zuten, Eta es dute, es eta es dutela. No podrán encadenarnos a la fuerza a una monarquía que es heredera directa de un régimen fascista. O democratizan el Estado y reconocen que existimos naciones y reconocen el derecho a la determinación que tenemos, o haremos que llegue el día en el que no les quede más remedio que reconocerlo. Gure proyecto de Laco. Euskal Errepublika sozialistaren eraikuntza. Askapen mugimenduak jakin izan du momentua momentu irakurtzen, ondo irakurtzen eta moldatzen. Jakin izan genuen gure herria atakalarrian zegoenean mugimendu bat martxan jartzen. Jakin izan genuen frankismotik 78ko erregimenerako erreforma burutu zutenean moldatzen baita ere. Eta badakigu momentu honetan ziklo berri bat gorpusten ari den honetan, No perdamos la perspectiva. Sigamos agrietando el régimen del 78. Señalar al monstruo sirve de bien poco si no nos organizamos para acabar con él. Las posiciones políticas en sí mismas no sirven para nada si no tenemos capacidad para llevarlas a la realidad. sin proceso de liberación no alcanzaremos jamás la libertad. Izan ere, herri honen askatasun gogoa ezin aseko dugu askapen prozesurik gabe. Euskal Herri sozialista, feminista eta euskaldun baten alde santik eta josuk egindako guztia balioan jartzea dagokigu. Eurek sortutako baldintzak usteltzen ustea delitua litzateke. Beraz, zor diegulako, aurrera ¡Aurrera lantegi etan! ¡Escucha centro etan! ¡Aurrera caletan eta institusio etan! ¡Aurrera etxe etan! ¡Sordi ¡Denok dauka ¡Eta denok emandesake guservait! Y para terminar, que llueve mucho, un último mensaje. El pulso de Euskal Herria se está acelerando, empieza a acelerarse y a quienes formamos la izquierda berchale nos toca, nos corresponde comprender, apoyar fortalecer y acompañar las luchas que desde diferentes sectores de nuestro pueblo se están llevando a cabo, codo con codo con ese mismo pueblo, haciendo pueblo y siendo pueblo. Euskararen kontrako eldarraldiaren aurrean altzatzen jakin izan genuen, osasun gintza publikoaren alde mobilizatu gara, eta larun batean bertan nazio bat garela osen oiukatu genuen, osen abestu genuen. Euskal Herria palestinarekin eta gainontzeko herri zapalduekin dagoela demostratzen dugu egunez egun. Ibamos a la huelga feminista general. Zaintza eskubidaren universalizazioaren aldeko borroka ziklo oso bat irekitzera goaz. Eta hau guztia, proiektu honen alde kompromisoa hartzeagatik espetzean, zein deserrian dauden kideak ahastu gabe, beti presente eta euren etxerako bidea urratuz hemen egon zeinez denok garelako independentzialako indarra. Gora ezkera bertzalea! Gora! gora Euskal Herria askatuta! Gora, gora Santi eta gora Iosu!